Hemen gaude zuekin nagusiak gara, eta bertso honekin saioa hasiko da. Trailaralai, saioa hasiko da. Trailaralai, saioa hasiko da. Good morning everybody, my name is Beñat. Today is Tuesday in 22. I'm January and 2015. He have prepared a radio program for you. We have you like it. Kaixo, gu seigarren mailako ikasleak gara. Gaur urtarrilaren 22 da, osteguna. Zurbarranbarri eskolatik irrati saioa egitea dagokigu. Espero dugu zuen gustoko izatea. Ni Beñat naiz eta Landerrekin utziko zaituztet eguraldia esatera doalako. Jakin nahi alduzu gaurko eguraldia, denok badauzkagu erantzun guztiak. Trailaralai, erantzun guztiak. Trailaralai, erantzun guztiak. Kaixo, ni Lander naiz, eta eguraldia nola dagoen gaurko esango dizuet. Zerua oso goibel dago, hotz handia egiten duela eta 7 graduko temperatura dago. Batzuetan ekaitza txingorrarekin egiten du, inguruko mendien elurra ikus dezakegu. We are looking around and we can see a lot of the mountains with snow. It's very cold. Orain, gaurko menuaren berri emango dizuegu, baina aldez aurretik entzun bertso. Klasea amaitu da goazen jantokira, gozetuta gauden ez denok bazkaltzera. Trailaralai, denok bazkaltzera. Trailaralai, denok bazkaltzera. Ez dizuet esan Ariaren aizela, gauzak jango dugun komentatuko dizuet. Lehenengo platera, garbantzoak txorizoarekin izango da. Bigarren platera, lehegatza medailoikin estatua saltza berdean dugu. Eta hirugarren platera azukredun jogur naturala. Eta ogia, honegin guztio. Jantokian oso garrantzitsua da eskolan bezala arauak betetzea. Gogora ezazue. Jantokian egon da ondo portatu behar, bazkariak gozatu ez enredatu lar. Trailaralai, ez enredatu lar. Trailaralai, ez enredatu lar. Hurrengoa nerea izango da eta urtebetetzeekin ibiliko da. Oporretan egon garenez ikasle pilo batek ospatu du euren urtebetetzea. Honako hauek izan dira. Hau hezkuntzako 2 urteko Enara eta Iker, 3 urteko Zireima, 5 urteko Arantza, Olaia, Marialen, Kevin eta Usue, eta lehenengo hezkuntzako lehenengo mailako Eneko, Paula, Peio eta Ainara, 4. mailako Daianen, Misel eta Jerai, 5. mailako Unai eta 6. mailako Asier eta Ariane. Zorionak guztioi eskolako guztien partez. Zorionak, zuen urtebetetzea zorionak, berarretik tiratzea zorionak amusu bat, zuentzako. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday guztiok, happy birthday to you. Asmakizunak datoz eta entzunadi, banatuko ditugu hainbeste opari. Trailaralai, hainbeste opari. Trailaralai, hainbeste opari. Asmakizunak hasiko dira. Hona hemen kislei haiekin hasteko. Prest zaitezte eta arkatza hartu. Lehenengo asmakizuna esango dizue. Egon adi, Beñat irakurri dizue.
Berde jaio, hori moztu, gogor estutu eta txuri saldu. Ea asmatzen duzuen nor naizen, errepikatuko dut. Berde jaio, hori moztu, gogor estutu eta txuri saldu. Ea asmatzen duzuen nor naizen. Bigarren asmakizuna hemen dator. Ematen dizkigu fruituak edo gerizpea eta itzala ekaitza iristen denean azpian babes gaitzela. Nork iragarriko duen zer naizen, errepikatuko dizuet. Hemen ematen dizkigu fruituak edo gerizpea eta itzala ekaitza iristen denean. Azpian babes gaitzala. Nork iragarriko duen zer naizen. Azkenengo asmakizuna joan badoa. Erne ibili, loretan zuri, txikitan berde, mutiletan gorri, aguretan beltz, igarri ezetz. Errepikatuko dizuet. Loretan zuri, txikitan berde, mutiletan gorri, eguretan beltz, igarri ezetz. Eta orain Ariane esango dizuet berriak. Eskolako berriak ez ditu gustuko, orduan jarriak orain sartzeko. Trailaralai, orain sartzeko. Trailaralai, orain sartzeko. Kaixo, dakizuenez eskolako liburutegian irakasle arduradun berria dugu, Lohitzune izenekoa. Bera heltzarekin batera aldaketa batzuk egiten ari dira. Gurasoak sartzen ez ustea, liburu eta bideo zaharrak botatzea, horrela liburutegian leku utzi gehiago bera dadin. Haur hezkuntzako ikasleak ostiraletan baino ez sartzen ustea, eta azkenengoa, ludoteka berrizten ari dira. Joku gehienak liburutegian egon beharrean polikiroldegira eraman dituzte, han hobeto erabiltzeko eta liburutegiko giroa ez oztopatzeko. Polikiroldegian guraso batzuek ardura edukiko dute, 2 eta 12 urte bitarteko haurrentzat zabalik egongo da, arratsaldeko 4:00 7:00 arte. Sarrera moduan €1 bat ordaindu behar izango da. Ludotekako arauak. Errespetatzen ez dituztenak ez dituzte. Berriro sartzen utziko arduradun. Eta gogoratu, joango garela jolastera eta ongi pasatzera. Eta aldi berean jolasten ikasten lagunduko diogu elkarri. Eta honekin amaitu da gure irrati txiki saioa. Datorren astean, 5. mailokeekin egongo zarete. Gu itzuliko gara hiru hilekoan. Ondo ibili eta asko ikasi. Agurra edo betiko ondo dakizuenez, udaberrian berriz egongo garenez. Trailaralai egongo garenez, trailaralai egongo garenez. This is the end of our radio program. Have a good week.